Kaixo eta ongi etorriak, has gaitezen gaurko saioarekin. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1778ko uztailaren 27an Charlotte Corday jaio zen Jean Paul Marat asasinatuko zuena. Gainera, uztailaren 27an ere 1951. Urtean Bernardo Atxaga euskal idazlea Asteasun jaio zen. Eta azkenik, gaurkoa bezalako egun batez, baina 2008. Urtean Jose Luis Ugarte euskal nabigatzailea hil zen. Ikus ditzagun orain gaurko lerroburuak. Nafarroak 312 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo, Lizarra eta Tutera nabarmentzen dira maseina positiborekin. Txertoa jar dezaketen Nafarroko biztanleen 4 pertsonatik 3 gutxienez dosi bat hartu dute. Nafarroak pertsonen desgaitasun maila baloratzeko baremo berri bat ezarriko du. Mugikortasun elektrikoa sustatzeko 5 milioi euro bideratuko ditu Nafarroak MOBES programaren 3. edizioan. Nasubinsa energia eraginkortasun handiko 8 babes ofizialeko etxe bizitza zurarekin eraikitzen hasi da beran alokatzeko. Nafarroko klima aldaketaren lege proposamenak ez duela klima aldaketari aurre egiteko balio salatu du ELA sindikatuak. Tomas Jerroren 3. liburu batek bere lana zabaltzeko proiektua osatu du 2019ko Pianako Printzaren kulturako sariaren barruan. Iruñeko udalak berriz ere deitu du egile berriendako euskerazko literatura lehiaketa, poesia eta narrazio modalitatean 9.000 euro jotzen duten sariekin. Herriberriko antzerki jaialdiak aurrera jarraitzen du bere 22. edizioarekin, bihar La Caja Flotanteren Beautiful Stranger lana taularatuko dute. Nafarroan barnako bira zikloaren barruan, Uharteko kulturetxean ostiralean Chill Mafiaren kontzertua izanen da Ilunabarreko 8. Joan gaitezen orain, asteontako agenda errepasatzera. Gaur, arratsaldeko 8etan, Leiotikan taldearen kontzertua egonen da Salestarren patioan Musutruk. Asteazkenean eta 6:30 erraldoien dantza ikuskizunaz gozatzeko aukera izanen da Ziudadelan lehenagotik gonbidapenak udalaren webgunean eskuratuta. Ostiralean bestalde, Chill Mafiak kontzertua eskainiko du arratsaldeko 8etan Uharteko kulturetxean. Gainera, ostiralean ere, baina 9:30 Eskakeitan eta Eskabideanen kontzertuak egonen dira Ziudadelan. Eta azkenik, larunbatean, eguerdiko ordu batetan, Thatchers eta Larrek bat taldeak arituko dira zentralen 10 euroko sarrerarekin. Gaurko komunikabideen azalak aztertzen jarraituko dugu. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra, Nafarroan auto elektriko bat erosteak 14.500 eurorainoko laguntzak izango dituela da. Horretaz gain, COVID-agatiko ingresuak 145 igo direla azpimarratzen du azal honek, nahiz eta kutsatu kopurua pixka bat jaitsi den. Argazkiaren bidez aldiz, domina entrenatzaile nafarra duen kirolari batek eskuratu duela nabarmentzen du. Gai aldatuz, Navarra Sumak Labriteko pasabidea konpontzeko lanak bultzatu dituela jakinarazten du, lizitatu ahal izango duen jakin gabe. Eta amaitzeko Baioren hitzak jasotzen ditu. Esanez, Gaiarre harritu egingo litzatekeela musika klasikoaren panorama ikusiko balu. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularrak dioenez, auto elektrikoa erosteko laguntza 7.000 euroraino igo da Nafarroan. Argazkiaren bidez, bidaiatzeko COVID ziurtagiria maletan eraman behar dela gogorarazten du. Bestalde, Nafarroan kutsatu kopurua 118 jaitsi dela jakinarazten du, baita ingresuak 146 igo direla ere. Horretaz gain, Nafarroako 55 gizarte eta kultura proiektuetara 2,2 milioi bideratuko direla aipatzen du egunkari honen gaurko azalak. Gai aldatuz, despopulazioa jasaten ari diren kontzejuak foru gobernuaren laguntzarik gabe geldituko direla azpimarratzen du. Gainera, Nafarroan ezgaitasuna baloratzeko baremo berria izanen dela ere iragartzen du komunikabide honek. Eta azkenik, Balerok mendiko bizikletan brontzezko domina eskuratu duela jasotzen du. Gararen azala aztertzera pasako gara.
Asteburuko erpinaren ondoren, 5. olatua pixkanaka jaisten dela dio titularrak. Argazkian, Sixonen sexua erasoa salatutako herritarrari Bergararrek bidalitako babes mezua erakusten du. Gai aldatuz, lekuko berriek 13/13an CNIren papera berretsi dutela jakinarazten du Garak, kontrol judizialik gabe. Eta bukatzeko, kiroletan, Elosegik Tokiotik diploma gazigozoa ekarri duela aipatzen du. Berria ikustera goaz orain. Koronavirusa aurre egin beharreko muga gehigarria dela dio titularrak, bizipoza elkarteari tartea emanez. Bestalde, Tokioko Olinpiar Jokoak nabarmentzen ditu. Ander Elosegik C1 probako finalean 8. egin duela jakinarazten du batetik. Eta bestetik, skateboardinean inoizko podiorik gazteena osatu dutela jakinarazten du. Horretaz gain, Bergarako emakume batek Gijonen jasan duen erasoa arbuiatu dutela jasotzen du azal honek. Gainera, ESK-ak Osakidetzako iruzurragatik beste 34 lagun ikertzeko eskatu duela jakinarazten du. Gai aldatuz, Abdelkader pastoralak lehen agerraldia arrakastaz eman duela aipatzen du, eta amaitzeko Tunisian kaleak kolpea salatu dutela erakusten du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak 5. olatuaren ondorioak aurrekoek izandakoetatik urrun daudela dio. Horretaz gain, gaur, Salestarren patioan Leiotikan taldeak kontzertua eskainiko duela jakinarazten du. Eta azkenik, Navarra Sumak Labriteko zaldaina konpontzeko proiektua esleitu egin duela aipatzen du. Goazen orain, gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera. Gaur, eguna hodei gutxirekin hasiko dugu, bereziki hegoaldean, baina lanbroa eta behelainoa sortuko dira. Goizak aurrera egina ahala, hodeiak ugaritzen joango dira kostaldetik barnealdera, eta arratsaldeak aurrera egina ahala, hegoaldera ere zabalduko dira. Arratsaldean eta bereziki gauean, euri txikia egin dezake ipar isurialdean, eta azken orduetan baliteke zaparrada trumoitsu batzuk izatea Pirinio inguruan. Ipar osagaiko haizearen eraginpean jarraituko dugu, eta ziertzoa nahikoa bizi ibiliko da Ebro ibarrean. Tenperaturan ez da gorabeherarik izango ipar isurialdean, eta barnealdean apur bat igoko da, bereziki Araba hegoaldean eta Nafarroan. Bihar, asteazkenean, ia ez da aldatuko eguraldia. Hodei dezente pilatuko da ipar isurialdean eta euri pixka bat egingo du, bereziki egunaren lehen partean. Hegoaldean eguna hodeitsu hasiko dugu, baina eguerdi ingururako ostarteak irekiko dira. Iparraldeko eta ipar-mendebaldeko haizean nagusituko dira eta tenperatura apur bat jaitsi egingo da hegoaldean. Ipar isurialdean ia ez da aldaketarik espero, giro freskoarekin jarraituko dugu. Udalerritako albisteetara pasako gara. Burlatan Burlada Blues Festivala ospatuko dute uztailaren 28tik abuztuaren 1 Udal Parkean. Lehenengo kontzertua ostegun honetan izanen da arratsaldeko 8etan eta programazio osoa udalaren webgunean kontsulta daiteke. Horretaz gain, bihar arratsaldeko 8etan eta Floirak plazan Maialen Lekunberrik formatu txikiko kontzertua eskainiko du Pau Donesen omenez. Ostiralean, bestalde, Ba por nosotras filma ikusteko aukera izanen da Kulturetxeko plazan gaueko 10etatik aurrera. Eta egun berean, ostiralean ere, Burlatako gaiteroak arituko dira arratsaldeko 7etan Elizako plazan. Larunbatean, Jorge Sánchez arituko da Larrañeta plazako karpan arratsaldeko 8etan Silvio Rodríguezen obra errepasatzen. Eta aste honekin amaitzeko, igandean, Burlatako musika bandak kalejira bat eginen du herrian barna goizeko 12:30 hasita. Iruñeko udalak berriz ere deitu du egile berriendako euskarazko literatura lehiaketa, poesia eta narrazio modalitateetan. Lehiaketak 3 sari banatzen ditu modalitateko 2500, 1000 eta 500 eurokoak. Gainera, epaimaiak 250 euroko 4 aipamen eman ahalko ditu, lanak zein modalitatetan aurkeztu diren kontutan hartu gabe. Udalak sariak argitara emanez gero, horiek gainontzeko saridunekin batera agertuko dira.
Udal ekimen honen xedea da literatura sormena sustatzea euskaraz eta aurrez idatzi ez duten pertsonak idaztera animatzea. Beno gaurkoz hau izan da guztia. Orain, saioari amaiera emateko erakusketa baten irudiekin utziko zaituztegu. Mila esker hor egoteagatik eta bihar arte. Kaixo, Ciudadelan dauden erakusketak, San Ferminei buruzko erakusketak dira. Hemen labean San Ferminetako proiekzio bat dago. Mixtoen aretoan artelan erakusketa bat dago. Iruñerriko artisten erakusketa bat. Armas aretoan giganteak eta kabezuak daude, eta polvorin aretoan San Ferminetako kartelak. Aurkitzen da gauaren pareta ez fraiatu duzu. Amazazpi urteak amazazpi zuri dira Ezekiel, mingotzaren merkromina Ezekiel, ibar labut bazara, ari xingle bazara. Betiko,
normalean etortzen den jendea, Iruñerriko familiak dira, guraso eta aurrak, eta egun hauetan bai nabaritu dugu jende atzegitarra etortzen dela, baina normalean Iruñerriko familiak. Erakusketak uztailaren 6-tik irailaren 12 arte egongo dira, eta goizez eta arratsaldez egongo gara. Hemen Ziudadalako Barmen Aretoan baitugu Iruñeko konpartsako erraldoiak eta buruhandiak eta behiko pisuan, eta gero goian daukagu ere San Ferminetako argazki eta zenbait pintura. Jendaretik gutxi gora bera 400 pertsona egunero. Segun ere, baina batez ere familiak hau txikiekin, eta jende heldu asko ere, etortzen dira, baina batez ere hau txikiekin. Eta turistak eta egon ziren asko, San Ferminetako lehen egunetan, 6-7, eta zenbait.
konpartsako erakusketa egongo da, gau arte, azkeneko eguna da, baina goikoa argazki nota egongo da uda osoan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.